Kaixo, libratzen naiz, eta ni usue. Gaurkoan, Everest herri oso bat gailurrean liburuari buruz hitz egingo dizuegu. Liburu hau sarritaletxeak argitaratu zen 2018an, Bilbao Medi Film Festivalean hartu zuen parte. Ramon Olasagastik idatzia da, eta Cesar Jaunoren irudia dauka. Ramon Olasagasti kazetari eta idazlea izan zen eta orain irakaslea da. Bere liburuen artean Zesora Korretaria irakurri dugu. Cesar Jauno ilustratzailea eta arkitektoa da. Eta hainbat argitalpen egin ditu, badiez Oxigeno, Alpinist eta olako. Komikia zazpikideko alpinista talde batekin hasten da, errez eragintzuten espedizioa gogoratuz. Peruko handeetako, hiru inork igo gabeko, hiru mendi igo ondore, Everest mendia igotzea bururatu zitzaien. Arazo asko duk dituzten bidean, lortuko dute gotzea? Liburu hau, 12 urteko entzat gomendatzen dugu. Komikia guztatzen dugu Euskal Herriko jarraitu zuen espedizio bat izan zelako. Hau izan da, gure booktubergun lehiaketan parte hartzeko bideoa. Espero dugu komikia irakurtzen animatzen. Rengo arte!